Eta orain arituko dira Tijuanen Blu taldearen Rebelión Medieval abestiarekin edo doinuarekin, 8ko txikia da. Harako, Miren eta Ekain, mesedez, etxa. Urte osoa eman duzue lanean oporrekin pentsatzen. Iritsi dauda, joan zarete oporretan Kambrilsera, bota dituzue diru guztiak, ibili zarete hondartzan, jan dituzue paellak, izozkiak malekoian, eguzkia dirdir, beltzaran duzarete, ongi pasatu duzue. Eta hala ere, zulo bat duzue sabelean, handi xamarra, zeren kitxo. Bukatu dira oporrak. Bihar lanera boltatu behar zarete. Urte oso lanean lertzen ontarako, zalantzak dituzue. Eta hemen txez daudete, Lakuntzako plazan, Euskararen egunean, zulo batek. Ta erreta ditugu garun eta lepo, oporrak pasa dira ongi pasatzeko. Ta dugun zulo hau daukagu trantzeko, urte guztia dugu berriz betetzeko. Egia esan pasa dugu udaparta, baina irailera heldu gara gu marmarka. Klasera joan baino lehen hoixe duzu falta, ta disimula ezazu eguzkian marka. Eguzki marka honek badauka zer suman, naizta opor garaia den jada urruna.
Plazara irten eta kexaka garabu, lutoz bagen biltzalez iraiak berandu, baina hurrengo uda ere hortxe daukagu, Salurako hotel bat hartuko aldu. Ta bitartean egon gaitezen pakean, eszenatoki honek duen arkupean, nostalgia sartzen da sarri uda partean, baietz